Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Nakar taldearekin elkartuko gara. Donostiako laukoteak disko berria plazaratu du, eta lanean gehiago murgiltzeko taldearekin egin dugu hitzordua. Gaur, gurean, Nakar, epelkeriaren kontra. Nakar duela 2 urte sortu zen, Andoni, Jokin, Jone eta Xalba gera. Duela 2 urteko martxoan eman genuen lehenengo kontzertua, Loreta Laban disko atera genuen lehenik, eta duela gutxi atera dugu epelkeriaren kontrako EP berria. Izan zen, lehenengo abiapuntua izan zen Pogromen kontzertuan Jone eta Biok egon ginela, eta izan zen Jonek, egin behar dugu post-punk elektronikoa. Eta Pogromen formatoa hartu genuen ere du bezala, lo que pasa que gero jajun gara garatzen gure bidea, gure katxarroekin dela, baina bai. Ideia ez, hasieratik zen elektronika erabiltzea lengoaia nagusi bezala. Post-punk edo soinu poperoak ere ikutuz eta horrela, baina bai, hasieratik tipo bateria gabe eta katxarroekin egitea nahi genuen, bai. Funtsan elektronika dago tartean, baina, gero nik egiten dituan gitarrak eta rocketik datoz, rocketik eta bluesetik eta horren nasketa gara. Nakar taldearen abiapuntua elektronika tresnetan dago. Gerora, gitarrak, baxuak eta ahotsek borobiltzen dute emaitza. Makinekin egin dezakezu munduko musika guztia, ez? Eta, de hecho, gaur egun munduko musika guztia egiten da makinekin. Jendeak egiten du death metala makinekin, ez da inora esan. Orduan, bai, guretzako bada tresna bat, eta nahi genuena zen gauza malguak eukitzea. Erresa izatea, norabideak aldatzea, eta ez gelditzea formato klasiko hauetan askotan erresa da, bakoitza bere funtzioa berehala hartzea eta horrek estankatzea apur bat, ez, prozesu. Hasi ginean, zirriborroak egiten eta oso argi ez geneukan, argi genuen ez genula lan egin nahi ordenagailuarekin, edo ordenagailutik abiatuta ez genuen konposatu nahi, eta hori argi egon da. Eta izan da gero, lokalean ensaiatzen lehenengo kontzerturako, ia bete geneukan. Elkartu ginenetik denak, eta hor ja erabaki zen nola izango zen zeta, hori sampler nagusi bat dago, eta gero sinteak hola kontrolatzen ditugu, eta gero gitarra eta baxua era aparte, eta ja behin hori finkatu genula, hori hildo hortan jarraitzegu, oraingoz behintzat horrela gabe. Hildoa markatzen du Wallapopek, ez, azkenean. Wallapopek. Askotan ez dugula oso garbi zer nahi dugun, eta izan da, ez dakit zeinek saltzen duela zerbait bigarren eskuko merkea, eta probatzen dugu, eta ez? Askotan oso kaotikoa da. Instrumentazioa gehitzeari begira, esan nahi dut. Disparatzea ditugu bateriak eta bajo gehienak disparatuta, play eman eta ordoaz. Baina, gero dago Jokinek zuzena jotzen dula, Andonik ere baxua eta gitarra zuzena jotzen dula, eta bi ahots zuzenean, ez? Orduan, pixkat hori da, jendeak zuten modu, ez dute zuzena jotzen, eta ez dutelako ikusten bateria jotzen eta izerditan eta hori ez, baina, gitarra elektriko bat ere, jotzen zuela, baina ez dakit ere, ampli hori gabe ez du hori sonatzen, ez dakit nola esan, hor badagoela zerbait autentizidadearena edo la musikarena, oso eztabaida faltsua dela, sin más. Eta hori ez dakit, holako eztabaida ez bat interesatzen, ez da ez gustatzen, ez da gustatzen ezer ere. Taldekide bakoitza musika mundu batetik dator, eta denon baturak egiten du Nakar, berezi eta anitz. Nire ustez hori da, Nakarri daukan gauza interesgarrietako bat, eta da, lehen aipatzen zenuen bezala, Andonik agian rocketik jo dezake gehiago, bluesetik edo beste musika mota batzuetatik. Jokin dator, sinte mundutik, zarata mundutik, rock mundutik eta punk mundutik asko. Ni post-punk mundutik gehiago, popa ere konpartitzen dugu Jokin eta Biok, agian bereiek ezain beste. Eta Xalbak denetarik. Xalbak ekartzen ditu proposamenak agian draman basa edo EBM rollo gehiago baten, o batzutan gauza punkiagoak. Orduan, nire ustez gauza interesgarrietako bat hori da, ez gerala definitzen
guztiz. Post-punk, synth post-punk daukagu jarrita adibidez Instagrameko perfilean, ez? Post-punk. Post-punk. Gaur ere lo, bakarrik ez dut nahi arazorik. Atzo ondo sentitzen itzen gaur ordea ez dakit erabaki. Garbirik ateratzen oraindik, dena nahastuta daukat alboan ez zaudenetik. Urrutira alegin ezer gehiago jakin, inguruko gauza guztiek ematen dute min. Maite zaitut badakit, berak ere badaki, galduta gaude denok bakoitza bere aldetik. Nakareta naskatuta nabil, bizitzeko gogoak arrasitzaliak deitu dala. Bestean bilatzen dut, nik faltan dudana, bakarrik egoten ezin ikasi. Nakareta naskatuta nabil, bizitzeko gogoak arrasitzaliak deitu dala. Ahotsek presentzia handia dute kantuetan, eta bideo horretan abestien hitzak ez dira hitz hutsak. Xamurtasunean mezu erradikalak dira, eta bideo horretan mundu berri bat daramate bihotzean. Nakarrenia guztia nahi gabe junda, urratsak eman ala, eta nik uste ahotsekin gertatuen zerbait bada, presentzia handiak atela hori nabarmen, baina bat zegoela ere zer esana edo horri garrantzia eman diogula, letrai garrantzia eman diogula, eta orduan horrek hartzen duela pisu handia, ez? Presentzia daukate igual horregatik, kantak berez, sin más, nahiko erreixa egiten dira, eta ez daukate komplikazio handirik, baina berezi egin dituztenak zer esan, da nola esan, eta nik uste horrek hartu daukala presentzia gehiago. Bestiak sortzeko momentuan, Xalbak baduela ikuspegi agian sozialago bat edo orokorrago bat, nik normalean jotzen dut arlo intimoago edo pertsonalagoetara, zeinak estrapolatu daitezkeen oso ondo ere globalera, ez, eta sozialera. Eta nik uste dut horrekin jolasten degula, eta ahotsak badirela horren islada bat, ez? Eta berdina Jokinekin, eta azken diskoan adibidez abesti bat lauok batera abesten dugu, eta gehien gustatu zaigun abestienetako bat da lauoi, eta eszenatokian gehien disfrutatzen dugun abestienetako bat, ez? Esango nuke. Hori pixka eta ausaz gertatzen dela dena, eta erabakiak ere ez ditugula guztiz hartzen. Ahots nagusia naizela nolabait badago argi, baina batzutan ez dago hain argi ere. Ze baldin badago abesti bat pertsona bati gertuago geratzeiona edo aprezio gehiago diona edo berak egin duna aportazio handigo bat, nik uste hori ere errespetatzen dela eta afektibotik asko jotzen degula. Hartu eta eman lore eta laban lore. Estudioko lehen emaitzak Lore eta Laban izenpean ikusi zuen argia. 2023ko neguan argitaratu zen, eta diskoari esker, kontzertu asko eskaini zituen bandak. Justo gaur da lehenengo aldia, pentsatuta, igual laiztara hasi beharko kantauek ez jotzen usteari dakit. Oin arte ez duen hori pentsatzen, baina ja pixkatu igual aspertuta batzutaz ere, baina ez dakit ere izan zen nolabait prozesuaren diskoa prozesu baten bukara, karo, asko jo genuen disko aurretik, asko, kontzertu batzuk egin genituen, ez? Eta orduan ja grabatu genunerako ja ere jendeak ezagutzen zituen, eta horrekin ja hasi ginen, kasi bigarrenan pentsatzen. Egin genuen jira txiki bat abendu urtarrian, hor kontzertu horiek izan ziren oso punkiak, gaztetxetan eta denak lurrean gehienak, eta ez dakit hor publikoan, eta hor sortu zen giro bat ere definitu zuela nik uste dut nakar etorkizunen izango zen. Hor sortu zen ambienta, hostia, behar ditugu kantak egur gehiago behar dugu horrendikan, porque lokatza dago hemen da disfrutatu, berda? Konturatu ginen punto batean, gertutasuna geneukan kontzertuetan, askoz gehiago disfrutatzen genuela, giroa gehiago urtatzen zaigula, eta sentitzen genuela kobi artean gehiago aportatzen ari ginela. Eta aldiz eszenatokiak handiak zirenean, eta batzutan oso eskertuak jendea deitzea gaitik ez dakit nungo txosnetatik edo ez dakit zer, baina askotan ez zenuen lortzen, ez? Zera hori egitea, ez? Eta Lore eta Laban heldu zen hor, eta gero nik uste da izan genuela sakondu horretan, ez? Gertutasunean eta horregaitik ere epe berria izatea kantuak azkarragoak eta laburragoak eta azkarrago egin du ere bai. Egia da asko gertatzen zaigula, ez? Gauzak pentsatzen eta ideatzen hasten granetik da pixkat lukurratzen proiektua grabatu eta kaleratzen dugun arte eta gero hori erakusten dugun arte edo giratzen dugun arte prozesu hori nolabait luzea egiten zaigu, ez? Eta azkar, ez nekatu, baina azkar gabiltzela saltatzen fasez fase, ez? Eta como churros. Como churros. Eta badaukagu tendentzia hori gauzak azkar egitearena, eta ja gertatzen ari zaigu, orain soinu proban esaten ari ginen, ja.
nekatu gera hauek jotzeaz. Epelkeriaren kontradiskoak mezu zuzen eta argi bat du. Nondik eta epelkeriaren hiriburutik. Ideia hau eta zen justu duela urtebete, egiako garagardo azokan, goizan egin genuen hitzaldi bat makrojaialdien inguruan, da bazkaria, eta hor, palike oso luzea. Eta zen ideia, epelkeriaren kontrako epe bat, sin más. Bai definitzen genuen, asko pentsatzen Donostiaren egoera kulturalaren inguruan batez ere, beste guztia ere, baina oso hilda dago, oso aukera gutxi daude gauzak egiteko, sortzeko, jendea elkartzeko, eta bada zerbait hiriaren dinamika, udalaren politikak, turismoa basate eta bada zerbait hori, baina bada ere zerbait oso kultura, eta lehen esaten zena frantsesatua, hor ez dakit orain zentzua daukan hori, baina bai oso epela dela hiria, kulturalki. Eta horrekin oso raiatua geunden, eta zen, ostia, honi buruz zerbait landu behar dugu, ez. Eta horren, gero egia esan ez da, hain, badaude bi kanta epelkeriaren inguruan, gero epelkeriaren kontra samurtasun radikala, eta gero beste kantatzuk, beste gai batzuk, poliziaren inguruko kanta bat ikustea egitea ikusten genuen. Eta junda hor argi dago, mezua oso presente egon dela, zer esan, oso presente egon den disko bat, eta hortik atatzen, eta ja, hinde hor. Gainera, kuriosoa da ez, porque azkenean, gogoratzen dut egun horretan hitz egiten, kontua ez da Donostian ez dagoela zer egin, kontua da egiten den guztia dagoela super bideratua, super subentzionatua, ez? Falta zaiona, falta motatzen duguna, dira, espazio oso gutxi daudela Donostin eusten diotenak, autogestiotik eta jendearen beharretatik eta betik. Eta gero ez da gutxiago. Eta gero eta zailtasun gehiagorekin. Gabon antiepelistak, serotoninaren ieslariak, maitasunaren hipotekatzaileak, lan egunen goi gerlariak, kopetan musuaren behar metafisikoa duzuen jarkoretak. Izan ere, manifestu batek zabaltzen du disko berria. Bertan bildu dituzte epelkeriaren kontrako burutazio eta hausnarketak. Bai, guretzat bai izan zen, apustu bat edo zerbait berria, olako spoken word edo, bai, ez gauza hain melodiko bat egitea, ez? Gure dudak euki genituen hasieran, baina egia da kontenido aldetik oso argi geneukela hor esatezen guztia. Eta nolabait, denbora guzti hortan makinatu genituen ideia guzti horiek, palik salbai guzti horietan aderatzen ziren kontzeptu guztiak uste oso ondo jasotzen ditula, alde batetik salbak bota zituen hitzak, beste alde batetik Jokinek ere, baina niretzat izan zen pasada bat irakurri nuen lehenengo aldean, oso modu koherentean eta oso ondo azaltzen zuen eta irudikatzen zuen hitz egiten egon ginen guztia. Eta ikutzen zituen gai guztiak, ez? Eta hor gero Jokinek eman zion azken zertzelada bat eta izan zen perfektua eta jazta, ez genuen oki dudarik. Bai, hori, gauza pila hitz egiten dira hor, obviamente gauzatzu dira, kasi memetik gertuago daudenak, eta disko honek ere badu hortik, humore asko. Oso serioa dirudi, baina, kriston, ez da, lagun batek idatzi zidan, kriston pila gustatu zait, ikastolen movida hori, ez dut partekatuko por lo que sea. Eta ez den, hostia, horrekin bakarrik ez daude ados, hor bota egurra guretzat, zuretzat, gurasoentzat, hor dago egurra guztientzat, bada oso autokritikoa. Oso deserosoa, ez? Aitortu Barrokat nik irakurri nuen lehenengo aldian atakatua sentitu nintzen. Claro. Eta gu atakatua sentitu bagera, bai. Ulertu nahi duenak manifestu hori jendeari esaten diogun zerbait bezala, baina ez dela asmoa hori. Esaten dugu jendeari gure buruari esaten diogun beste, ideiak denak botatzen dituzun bai, dira hori da plana. Adibidez, Donosti. Zerbait galtzen ari naiz, ez naiz konturatzen, dena heldu nahian inora naiz ailegatzen, atzean geratu naiz, zurrikanoan arren, maite dudan guztia hasi naiz gorrotatzen, zerbait galtzen ari naiz, ez naiz konturatzen, dena heldu nahian inora naiz ailegatzen, atzean geratu naiz, zurrikanoan arren, maite dudan guztia hasi naiz gorrotatzen. Mezu zuzenak dituen lana da honakoa.
eta saretan isla izan badu ere, apenas izango du toki ohiko irrati, telebista eta komunikabideetan. Bai, ez dakit, ez da oso komertziala, ez, eta bai irratirako edo daukagun irratirako, ez da, ez. Ustet ere hori dagola, ez, irratietan, esaten oso modan dago, ez, dena da politikoa, egiten du auto guztia dira politikoa, musikan ez dakit zer, baina gauzatzuk ez dira asimilagarriak sistemaren gandik, ez? Eta igual, zerbaiten aldeko, mugimendu baten aldeko kantu bat, o feminismoan aldeko mogi bat izan daiteke, baina segun zer esaten dezun, ez? Esaten badezu, ez dakit, poliziaren barruan indarkeria matxista tasa handiagoa daudela, ez dakit, si tiras por ahí, olako zerbait, ez dut uste hori oso mugarria denik irrati gaur egun daukagun gure irrati publiko dako, ez da? Eta uste hor dagoela, ez? Gauzak gordin esate dituzuna, gordin, egi batzuk esaten asumi ezinak direnak, hor ja ez da inez oso politika ez zitzitegu eta denogera politika eta importantea da kritikoak izatea, ez? Eta uste hori, hain zuzen honekin hori bilatu egulare, letra gauzek, uste kantu gauzak esan behar dituztela ere, ez? Beti igual, baina esan behar dezunan esan zaztu eta ez gaitu erdibide batean ere, eta mundu guztia gorrotu gau polizia, ez dakit, guazen horrea, ez? Hori izatera. Baina, bueno, ondo ere, ez? Irratiak ez badu jartzen, oso ondo, ez da hortako igual, eta beste nun baita jarriko da. Beste irratipio batean bai jartzen dute. Hori ere izan daiteke. Badagoela orain ez dena oso politare bai jendeari dena irratsaioak egiten. Egia da, total. Irola irratian, Euskal Herria irratian edo jakinun, eta ari dira podcastak egiten ere jendea, eta hor, bueno, kuriosa iritatzen gainera, kontu hori nola, irrati komertzialean, txamurtasun radikalak dirudien jargarria den kantua, eta benetan nik uste mezu oso potentea daukala abesti horrek, hitz egiten duela, elkarrekin egoteko modu ez, eta elkarrekin egoteko moduak oso radikalak izan behar direla, nahi baldin badugu aurrera egin, ez? Taldeak BBK Live jaialdiari buruz idatzitako tuit batek hautsak arrotu zituen. Eta bide horretan, hitzetatik ekintzetara igarotzeko garaia dela uste du laukoteak. Kriston bola egin zen, hain zuzen, badagolako BBK Live-ekin eta Lastorekin, ezin egon oso handia, ez? Sortzen ari den monopolioarekin eta nola... Claro, ez da, nahi uste BBK Live ez da gauza guztien erruduna, inondik inora, baina nik ustean nola zerbait ari den puztutzen eta horri galdi berean, inguruan eragiten eta gainera nola, ez? Diru publikoarekin, lan baldintzak egin gabe eta gainera sostatzen eredu bat bastante aspergarria musika ikuspegitik eta bar, jendea nahiko gogoekin dago horri kontraiteko, ez? Orduan, hain gero hausnartu egu horri buruz eta gerratu zen nahi gabe hori egite, baina hausnartu egu horren buruz eta, gauzak egin behar, ezakit. Talde askorentzat, bidea beti da, hori bideoklip, single, ezakit zer, horrela joko hemen, horrela ezakit dituko naute hemendik, hola noiz bai joko ez BBK Live. Pixkat badago, arrakastaren piramidean, makrofestibalek paper importantea betetzen dutela. Eta hori izala, ez da, inondik inora ere. Arrakasta da, jendean maitasuna eta ondo pasatzea eta hori. Profesionalki musikara dedikatzen baldin bazara, ez dela gure kasua, baina jaialdietan jotzeak ez dizu bermatzen deus. Bermatzen dizuna da, egotea agendan, programatzaileen agendan, eukitzea, kontzertuak sartzea, porque jaialdi batean ez zaituzte inoiz bi aldiz jarraian deituko, ez dakit nola esan, eta zuk urtero behar duzu musikatik bizi, ez dakit nik zein den egoera hori, eta badakit jendeak oso gogorra dela musikatik bizitzen saiatzea, eta faena bada. Uste dut badagoela, ez dela guk ez dugula ezer asmatu, badagoela jende asko oso haserre eta oso ez, eta orain dela urte batzuk atera zituenean kanpaina hori BBK Live-eko langileen baldintzen inguruan, Jo Kriston sanauki zuen Bilbo inguruan, jende guztia zeukalako lagun bat, lehengusu bat, anai arreba bat edo berak lan egin duen inoiz festival horretan, badakiena zer kobratzen den, badakiena zenbat ordu sartzen diren, eta eske horrela da. Eta, momentu batean jendeak esaten du ez dela normala, eta jazta. Normaltzat hartzen zena, ez da normaltzat hartzen gehiago, eta punto. Musikak bere bakarrik ez du gauzak aldatzen, hori argi dago, eta mundua jendeak aldatzen du, eta jende antolatuak aldatzen du, eta hori oso argiak hago ere, ez.
Osa, leheno hitzen posizionamendu politikoaz edo hitzen da, osa, gure posizionamendu politikoa ez kantuena bakarrik, ez? Balio dute kolektiboa eta DDT banaketak izan dituzte lagun disko argitaratzeko orduan. Autogestioaren bidetik doaz, kolektiboak ematen duen indarraz. Bai, oso argi daukagu gauza nola egin nahi ditugun. Jokinek esan duen bezala inola ere ez da guretzat helburu bat profesionalizatzea. Musikariak gerala ere ez nuke esango, ez dakit zer geran. Beraz, guretzat oso garrantzitsua da autogestiotik gauzak egitea, inguruko jendearekin eta inguruko jendearentzako batez ere guri plazerra ematen diguna hori da eta bueno, lokalismotik ere iristen dela unibertsalera eta uste hor gaudela, ez? Eta hortan gaudela eta hortarako, bueno, baliatzen gera balio dutetaz eta DDTrekin ere eta bide hortan jarrituko egula oso argi daukagu. Bai, digitalean zabaldu dugu plataforma, hor bai euki genuen bere garaian ere bai, eztabaida bat oraindik ez daukaguna guztiz itxita, ez? Zabaltzen dugula plataforma ugaritan eta haietako batzuk BBK Live ordezko digitala dira, ez? Osea, ez dira ere guri gustatzen zaigun eredukoak, baina bueno, momentuz plataformaetan badago, bankanpean badago ere bai deskargatzeko nahi duenak doainik edo bere prezioa emanda, eta gero besterik gabe, nahi genuen viniloan egin, ez? Eta azkenean bota genituen denak, eta gero ni romantiko bat naiz, eta insistitu dien kasete bat egin den duela. Diskoak berriki ikusi badu argia, taldeak gauza berrietan murgildua da jada. Sorkuntza etengabean, musika ekintzan. Asmoak dira, kontzertu batzu dauzkagu orain, eta ari gara pentsatzen ere bai nola jo, ez? Oraindik jo ez dugun leku batzutan, nola saietu joaten igual beste hiri batzutara jotzera, edo estatura despentzero, gustatuko litzaiguke, ja ari gara saretxoak egiten hor lagunekin ere bai, ez hemendik eta handik, Eta ja badago ere ideia egiteko zerbait berria ere. Oso azkar dijoa taldea, justo leheno honea bideon furgonetan, bideora komentatzen, denboren asunto hori, ez? Zenbateraino ari geran egiten hain azkar gauzak gu nahi dugulako, edo benetan horrela direlako funtzionatzen musikaren panorama guztia, ez? Eta orduan, zenbateraino, Eta erantzuna da, bai. Badago hori ere bai, ritmoak oso frenetikoa bilakatzen ari direla gaur egun, eta gero ez dakigu ze puntoraino gu ere gaude super hor sartuta eta gora etortzen gara askotan, orduan... Uste dut dela bigarrena, Panoramana? Ez. Gora gatortzen. Claro, dela gu, bere, oza... Eta netzako ere bada, epelkeiaen kontrako movida hori, ja behin sortuta, nik beste zerra nahetela bilatu. Baina hasieratik izan da premisa bat, ez? Eta komentatzen genuna, inkluso kartelak egiterakoan kontzertuenak eta 20 minutu baina gehiago eskaini behar baizkiozu, ez egin, ez? Esan dut, badaukagu premisa hori denbora guztian, ez? Beste aski hori, baina abiadurak badauka presentzia bat. Masterplanak badaudela guru. Osea, ideien poltsa beteta dago hori fijo. Baina guk mundu berri bat daukagu.